Ni Jon Presa naiz, Pasaiako kirolgunetako arduradun berria. Euskaraldiari begira kirolgunetan hartu ditugun erabakiak edo ekimenak izan dira guregana informazio bila datorren jende horrentzako lehenengo hitza behintzat euskaraz izatea. Kirolgunetan bertan euskararen erabilera zabaltzeko eta egunerokotasunean gure hizkuntza mantendu eta harekin komunikatu ahal izateko. Egiten ditugun hainbat ekitaldi euskaraz ematen ditugu, monitoren artean euskaraz ematen dira klaseak, bai spinning, bai aerobik, bai zumba eta barrekoak. Eta orduan saiatzen gara bezeroekin edo bazkideekin ere euskaraz izaten eta hainbat herri osaturiko jendea dugunez bertan, beraiek ere gure kultura ezagutzeko aukera ona iruditzen zaigu eta gero urte osora zabaltzeko ekimena. Azkenean euskaraz egin behar dugu egunerokotasunean eta gure hemen saiatzen gara hori mantentzen eta nik uste danon ardura dela gure hizkuntza mantentzeko eta ez galtzeko.